Ongi etorri Do Yourself IoT irekia ikastarora. Bide honetan, sitemapa, hau da, sitemapa, garatzen ikasiko dugu. Goazen ba! Aurreko bideotan ikusi dugun bezala, OpenJaven Things eta Items bildumek objektu fisiko eta logikoak ordezkatzen dituzte erabiltzailearen etxeko automatizazioan. Sitemapak elementu hauek hautatzeko eta prestatzeko erabiltzen dira. Erabiltzaileetara zuzenduriko interfazeak garatzeko asmoz. Era honetan, sitemap baten bitartez OpenJaven erabiltzaile interfaze ezberdinak definituko ditugu. Ingelesez UI, User Interface, bezala ezagutzen direnak. Interfaze hauen adibideak dira Basic UI, OpenJaven Android aplikazioen interfazea eta bar. Sitemapak .sitemap luzapena duten testu fitxategiak dira eta openhub.conf/sitemaps direktorioan gordetzen dira. Direktorio honetara iristeko aurreko bideo batean ikusi dugun moduan Xampa erabiliko dugu Raspberry Pi-ra era erraz batean konektatzeko. Behin barruan gaudela, openhub.conf/sitemaps direktoriora mugitzen bagara, bertan sortuko dugu .sitemap fitxategia. Fitxategi honek aurrerago definituko dugun sintaxia jarraitu beharko du. Sitemap baten definizio fitxategiak era errazean editatzeko OpenJavenentzako editore batzuk gomendatzen dira, naiz eta edozein erabili daiteken. Bideo tutorial honetan Windowsen Notepad++ erabiliko dugu eta Linuxen Edit edo zuen Linux sistema eragileak ekartzen duena, naiz eta gomendatuen artean ez egon. Lehenengo pausua fitxategia sortzea izango da. Gure kasuan fitxategiari default.sitemap izena jarriko diogu. Horretarako, pantailan adierazten diren pausua jarraituko ditugu. Kontuz Windowsen zeren fitxategien luzapena eskutatuta egoten da eta kasu honetan sortuko zaigun fitxategia .sitemap.txt izango da. Hori aldatzeko, ikuspegia, fitxategi izenaren luzapenak aukeratu beharko dugu eta txt luzapena borratu. .sitemap luzapena utziz. Behin fitxategia sortuta dugularik, komentaturiko editoreekin irekiko dugu. Windowsen Notepad++ eta Linuxen Edit. Goazen orain sitemap batek izango duen estruktura azaltzera. Horretarako, dagoeneko sortuta ditugun itenetan oinarrituko gara. Ikusten duzuen moduan, estruktura aldetik sitemap batek oinarrizko estruktura hau izango du beti. Lehenengo lerroa beti sitemap, sitemap name, label berdin izango da, non sitemap name, sitemap fitxategiaren izena izango den eta label, sitemaparen interfaze grafikoaren hasieran erakutsiko zaigun izena. Gure kasuan, etxeko sistema automatikoa. Ondoren, giltzen artean, gure sitemapean egongo diren elementu guztiak agertu beharko dira honela. Elementu hauek eratxukun batean agertu daitezen, frame baten barruan sartu ditzakegu. Horretarako, frame label estruktura erabili beharko dugu. Gure adibidearen kasuan, sitemapean bi frame erabiltzen ditugu. Lehenengo framean, gure sistema domotikoaren datuak bizteratzen ditugu, kasu honetan Raspberry Pi-aren datuak, datu horiek System Info adonaren bitartez lortzen dira, bigarren framean guk sortutako nodaren hiru iten dauzkagu. Lehenengo itenaren bitartez logela nodoan konektatuta daukagun zerbait pizteko edo itzaltzeko gai izango gara, eta bigarren eta hirugarren itemen bitartez gure logelako temperatura eta hezetasuna datua jasoko ditugu. Ikusten duzuen moduan, nodo batean aktuadoreak eta sentsoreak naztu ditzakegu. Ba, bideoarekin bukatzeko adibideko sitemaparen interfaze grafikoak izango duen itxura ikusiko dugu. Horretarako, zuen nabigatzaileko gokoena ireki eta OpenJaven Pi zuen izenaren lehen letra gehi abizena .local.pi.8080 idatziz Raspberry Pi-an sartuko gara. Hemen, Basic UI sakatu eta sitemapa kargatuko zaigu. Zer iruditzen? Ondo ez da? Sitemap baten erabili ditzakegun elementu guztien azalpen sakonago bat OpenJaven dokumentazioan ikusi dezakezue. Hemen. Ikusten duzuen moduan ez da oso konplexua sitemap bat garatzea.
Honekin, bideo honi amaiera ematen diogu. Edozein zalantza edo proposamen, gurekin harremanetan jar zaitezkete. Deitu, baina sin falta, eh? Aio!